emisora, Euskararen eguna, hori miluzen esatea idazkizerra da. Egunero. Gure egunerokotasune. Beste egun seinalatu bat ere gerturatzen ari da ordea noski abenduaren 12a. EITB maratoiaren eguna eta azken egun horretan borobilduko da diru bilketa, beraz jarraitu zuek ekarpenak egiten, badakizu aurten gainera bihotz gaixotasunen ikerketara bideratuko dela irabazitako hori guztia. Beraz noski... Entzun, bihotzari. Ni nahi nuen erdi, no? Entzun bihotzari. Entzun. Eta entzun, gure lehiaki ere pasagoza. Batozela, Unai eta Xabat, Galder eta Aitor, Maitane eta Ixiar. Bueno, Maite zaitzut euskaldun zago. Hori argi geratu da. Unai eta Xabat, ze moduz? Ondo, bigote? Oso ondo, bai. Bueno, bosgarren saioa. Oso ondo? Horregan sogatiran, kale, bueno. Bai, atzetan ondo, ez tan gaizki. Ari gara, pixka bat teoria aplikatu. Bai, oraingoan bai. Kirol zientziak ikasita diot, sokatirarako prestatu eta, bueno, diru gehiago irabaztea da asmoa. Besteak beste, bueno, Cancunera joateko kontuak eta aipatu ditugu. Halere, zaletasunen artean Unai, eta aipatu duzu futbola utzi zenuela, kirola egiten jarraitzen duzu. Besteak beste aipatu duzu sauna ere. Saunara joatea kirol kontsidera daiteke? Kirola eginta gero, juten naiz. Ados. Ze ordutan? Kirola egin daiteke edo? Ze ordutan? Ezerik ada batzuk, eta ze sauna mota? Mitikoa. Mitikoa, bai. sauna mitikoa. Finlandia da, claro. Lehorra, alegia. Bai, hori, lehorra. Horrela, harriak berotuta egiten duen hori, oso ondo. Xabat, zu berriz, izan nahi duzu prestatzaile fisiko. Gustatuko ditzake, bai. Pilotaria zara. Orain baduzuzuk prestatzaile bat? Entrenatzaileat dakagu, mine prestatzaile ez. Eta behin hasita... Bueno, ensaiatzeko nirekin jalzu. Bai. Bai, nik beharko nuke prestatzaile fisiko bat, bai, pazientzia handi dune. Esan izan du, Bai, pazientzia berko duke. Adibidez horrela, praktika batzuk egiten aztekota, ilaskiri zeharik eta gomendatuko zenioke. Ditu sentadilla egiten nahi daia. Bai, baina gomendatu? Ba, ez dait. Ez dakizu. Bakoitzaren neurrien arabera. Ikusi beharko nuke, ari daia kontsultarako prestatzen. Bai. Bueno, kontsulta horretik gaurko saioa. Animo bigote, Zarte hon. Asko. Galder eta Aitor, bueno, kirola egitera gatoz. Hemen buruari eragitera. Bigarren eguna zuentzat, Galder, ze moduz gaur? Ondo. Ondo? Bai. Aitor aurrekoen finala be bai. Eta 300 euro eskuratuta, nabil pentsaten. Etxeko... Zemala behio paritxu bet bai. Hala ere, helburu bat egazatozi, Bai, ikasleen txat da. Ikaslien da, lortzen zuien diru, Ikasketa bidea gure dute joan, eta... Onda bidele digute. Behingoz, historia eta matematikako irakasleak maitatuak izango dira. Hori gure helburua. Bai, 100 zein da tratu egin zuena. Bai, 100, 100. Ez daukago besterik ikusten dute telebistan, ezin dugu zeurrek esan. Ja, badakiteko burua zenbateko den. Bai, batema, oparitxu bete edo itxeko... Saku atera eskero bagu ere joango gara. Bueno. Zu joango zara. Aitor, mojita bat hartzi erren bez. Ez du merezi. Miluzera tortzigaz nahiko. Lana eta bizitza pertsonala, maztu nahi eta... Galder gogoratuko, instituto baten zabiltziela lanien. Arratian. Arratian. Eta, bueno, hemen Aitor eskusa, ikaslei laguntzen. Hori da. Oso ondo, nora joateko intentzioz da Uste dut, Paris, Belgika eta Amsterdam. Bai, bueno, momentuz, egin dezakete restop batean merienda jan. 300 eurorekin, dio. Segi dirua irabazten beraz. Hori da. Euren gati bada ere. Hau pasuek, bongietorri. Maitan eta Ixiar Gabon. Gabon. Zer moduz? Ondo. Nondi datoz, Maitan ezu? Nitolosekoa naiz. Zeu bakarrik, Pablo ere bai. Zeu bakarrik. Pablo Artezleak eto losarra baita. Zeu bakarrik. Ixiar zu? Ni eta ondarra. Taundarra, bale. Girotasuna, Eta batu gara unibertsitatean? Bai. Ze ikasten ari gara ba? Ba, biok berdine, filosofia, politika eta ekonomia. Filosofia, politika eta ekonomia. Begira, zuek ere ikaskidentzat dirua biltzeko asmoz edo zetu den? Bueno, haik eta homidako ikeo Beti eurten da zer, bai. Zondo, Ixiar, nolatan animatu gara ba? Ni luze, ega ba. Ba, aspalditik, hola... Bai, gogoan izan duzu. Bai, gogoan, eta klasekide bat etorri izan bere garaien, eta... Bai? Anima ginen. Eta ark lanak eta zer mozu egin zituen? Ondo. Bai? Txoko nahi txuzen. Diru pixka bat ere bai, tartean... Bai, ondo pasatu egin beste hain beste. Bai, guztua ibilizan. Literatur zaleak, diak ere, Maitan ez zure ametxea omen da, idazle izatea, dio hemen? Bueno, bai, osea, txikitatiken pentsatuako zeuze da. Ez dakit bukatuko ten hortan, baina, bueno, bai, gustatzen zait. Aritzen zara idazten ere. Bai, zeuza landun bat, bai.
Eta irakurtzaletasuna ere bai, noski Bai, idazteko bai, ere. bai, bai. Bereziki, generoa? Ba, novela beltza gustatzen zait, eta bestela, ba, aldetenen filosofia. Sonekatuta zuen. Ah, oso Ja, ondo. filosofia klasetik ere bidaliko dizuet eta. Ixi hartzu berriz izan nahi duzu, handitan. Nik ez dakit. dakizu? Zoriontsu. Jode! Oso ondo. Ez da bizi proiektu txarra, Oso ondo. Denok ere hortan alegintzen Bai, gara eta bai. ni luzek lagun dezake horretan. Bai, bai. Beraz, animo bikot eta zartean. Eskerrik asko. Laguntza behar zenuen bihotza egiteko. Bai, Bale, nik laguntza behar dut zakua esateko. zakua esateko. Lehen bidaulan. Horrela inbarra? Ia, bat, bite hiru, miluzeko zakuan gaur, 11.500 euro. Horrela da, horrela. Wow, Bai, oso ondo. Publikoaren dantza, lehioako lagunak apazuek, horrela izuela. Arandiaran institututik. ba Maitan eta Ixiar lanean jarriko dituzue bestiek, zeuek. Potokumeak ikusi makusi otrigoaren borba zeuentzat. Zer aukeratzen zue? Guk ikusi makusi. Ikusi Zuentzat makusi zuek. ikusi makusi. Unai eta bat, Potokumeak. bertxotan, eta galderreta itor, triboren Triboren berbekin, berbekin. oso ondo. Bueno, ba, bertxotan hasiko gara. Bai. Unai bat bai? Bai. Bai, Ea, edo zer doinua egiteko ere, prest. badakizue. Basarie oporzale noski baietz. Bai. Eta lan, zubiak eta apuntatuta, egutegian. Bai, bai. Eta metikona eta horre gauzedanak. Ondo, ondo. Unai, ia txirritatxon lagun min egiten mazara. Ba, zuen berbak. Bakoitzak bost, lau erabili beharrekoak. Zeuek ikusi zeintzuk. Unai, zubi bat iristen den, Aldiro, zeka ostase, zoramen, Ondo. denok nahi dugu bidai, onena, politen eta merkeen, gero autoan, bidaian, geldi errepide, baten, joan daitezela denak, kanpora, geratuko naiz ni. hemen, Epa! Epa! Esango, nire kalkulen arabera, akatz bakarra da hor. Ea ba? Hain zuzen. Oso ondo. Iruro, eta barkuntu dikote. Pilaketetan, bale, edo. Pilaketetan. Galder eta Aitor, historia eta matematika aipatu dituzue. Biologia pixka bat ere beharko dugu, intsektuekin egingo baitugu jolastrigoaren berbetan. Hauetxek berbak. Eta denbora Galder. Armi arma. Marasma. Ondo, tximeleta iparraldean. Pimpirina. Barraskiloa. Bai? Kurkuiloa. Bikoain. Mantisa. Mari burduntzia. Ah. Armi arma Aitor. Marasma, Tximeleta iparraldean. pimpirina, Barraskiloa. kurkuia, Mantisa. txirri-txirria, Ah. Armi arma Galder. Marasma. Tximeleta iparraldean. Pimpirina. Barraskiloa. Kurkuiloa. Mantisa. Mari sorgina. Ondo. Inurria iparraldean. Xinaurria. Noski. Kilkerra Bizkaian. Txirri-txirria. Hore bai. Sorgin horratza Bizkaian. Mari burduntzia. Eta eunzangoa. Soko sorria. Zoko zorria. Ondo, Eunzangoa eta... ondo, Eta eun ondo. puntua baita ere. ezta? Ikasle danak txaloka, ikasbidaierako iagar behitxu Ah, dauen. ari Eun da. puntu, oso ondo hasi gara. Maitan eta Ixiar, ikusten abile, 19 urte, ez ondo. 19 urte. Gidatzeko karneta? Bai, ni bai. Badakozu, Nik Ixiar? bide. Maitanek? Proiektuan. Bidean. Bidean. Bai, ez da? Klase batzuk doan. Maitan Orain, Ixiar. alegia. Ikusi makusi batetik sortzira, gaur. Lanak pasatzen utzi, biribilgunea, bizikleta bidea, izotza, aurrak, sarrera debekatua, stop. Maitane, izotza. Lau. Pasatzen utzi, Ixiar? Bi. Biribilgunea. 8. Lanak, Maitane? Bat. Stop. 7. Bizikleta bidea. 5. Sarrera debekatua. 6. Aurrak. 6. Izotza? Ixiar? Pasatzen utzi, Maitane? Bi. Biribilgunea. 7. Lanak. 5. Stop. 8.
Bizikleta bidea. 6. Sarrera debekatua. 7. Aurrak. 6. Izotza. 5. Pasatzen utzi. 2. Ondo! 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 Ze lanak guk izan ditugu, Zenerako ja. Guk, zuk zeinzu. Ni sufritu. Empatia eta puntuak ere bai, berroge. Ondo? Unai eta Xabat, orain sufritu baino ez, gozatu egin nahi dugu, Kirol zientzietako ikasle bi imintzioak egiten. Ondo, errez, euren lekuan. Galder eta Aitor, bezaldean, oski. Lehenbiziko erronda, denbora. Kaputxa. Monjea. Bai. Monje, Abadea. Monje Francisca... ez? Monja. Ez, monje? Monje georgiano, gregoriano, Ez, abadea. Monje budista. Bai. Aba, Xabat. Eskiatuz, eskiatzen. Bai? Slalom. Salto, eski salto. Eski saltoa, oso ondo. Oiarra, Oioa. Olioa, bai. oioa, txitoa, Bai. Biak, oioa eta txitoa. noski. Bai. Ondo. Txitxie. Txitxie deitzen zaguk. Txitxie? Txitxie. Txitari? Bai. Abai, Bai. Olioari? Olue. Olio eta txitxie. Txitxie. Bai, Begira. erto. Xabat, eski saltoa, probatu du? Ondo. Ze teknika hortzegoen, Polita, ez du inoz probatu. Buah, gero Baina beldur ondo. pixka bat ere bai, Hor trampolin hortatik botatu. Bai. Ze ederra ikusteko bai, Bai. Urte barriko Urte harri saltuketa. izaten da horrek ere egiten du, Ondo, danak, ondo, 60 puntu! Klasiko bat, urte zarreko parranda eta gero segulako ajea, radezki maz, eskizaltoak. Laizter dira, Gabona, Gerne. Galder eta Aitor, hartzelukua mesedez. Maitan eixiar. Animo? Bota proposamenak, bikote? Ados? Demora. Bale, jan. Bai? Sandwicha. Taloa. Sandwicha, bokaioa. Mistoa? Sandwichera. Ez. Merienda, amaiketakoa. Urraiazpikoa. Txukaldatu. Bai, baina zer da? Sandwicha prestatu. Ez da Ez da sandwicha. sandwiche, beste zezer. Ostras. Bigarna. Baler. Irakurri datzi pentsatu. Komposatu. Bai, zer da bera? Orkesta zuzendaria, komposatzailea. Ze Bai. komposatzailea? Musika Bai. komposatzailea. Bai, itxen. Bialtze. Zalduna? Ez? Ondo? Zer dira? Zakirola da? Berlarik. Ez. Gubiok, dik, batia. Ha. Sorginek. Bai, eta? Sorginek akelarria. Akelarria oso ondo. Lehenbizikoa, lehenbizikoa? Sandwiche, jan. Ez. Amaiketako hartu, meriendatu. Hartu lekuen. Sandwicharekin tebante egon gara. Bai. San Jakobue. Pisuan jango dituzue, tarteka. San Jakobo batzuk. Bai, ezta? San Jakobe euskaraz. Barkatu. Jakobe deun. Jakobe deunak. Onake. Galder Aitor, akelarrin ondo, Bai. Pentsa, asmatuta galderrek. Ondo, horretik bat faltatzen baina. Bikain. Bi, ez da txarto, berroina puntu. Maitan eta Ixiar, prestuak ere, hartu lekua ba. Unai eta Xabat, 3. erronda. Puntuak irabazteak gomeni noski. Alde batean zen bestean. Ea ba, demora. Katilloa, potea, buztina moldatu bat egin. Bai. Landu, bai, ondo. Gerezia, Janaria, martxika, fruta, sagarra, txijia, Bai. hilarrak, Ez. barazkiak, babak, Zer da? porrua, babarruak, Ez. Apa maitane. Hau isiltasuna, hau. barazkia, Ez da barazkia. fruta bat, Ba, 3. Bien artean, Venga. dantza, festa, diskoteka bat, Bai. Diskotekan. Zer egiten? diskotekan, Dantza dantzan, egin. Ze dantza? reggaeton dantzatu, Ez. Venga, dale, egin, zuek. jazz, Zuek. tuerkin, Tuerkin.
Bizkotekatu ergin egin, ondo. Eta? Takiak. Hartulekuen, Ez almendra. bide txarra hori, Bai. Maiten eta itziar, tuerkin telebistan. Bai. Kontuz. Eitza Twerking zuie? light egin dute. Tuerkin? Eitza zuie? Ez, Argi dago ikusi zoiturarik ikusten. antzokira da Bilbon? Antzokira bai, baina tuerkin egiteko ez. Ez. Ondo. Tuerkin egiteko ez. Ondo. Unaixa bat zuek? Ez. Asmatzen, bueno, bai, iritsi gara. Bueno. Bai. Bi, berrogeina punto. Ondo. Eroglifiko batzuk. Unaixa bat. Unaia prestatuta. Bai, za. Asmatu nahi du eta 100 puntuak eskuratu. Tuerkin egiteko ez, baina ontarako. Bai, honetarako bai. Ba, lehenengoa, unaixa bat, denpora. Oraindik ez dakizki egiten, Baturketak. oso ondo. Oso ondo. Bat, Simpson ikusten du, erre barik, bat. Kroketak, lehenengo kro ez du behar, ketak bai, batuketak. Oso ondo. Egite dituzu ezuek, kroketak? Egin ez. Zaitzen? Erosi, egin da. Erosi, abai. Amonan kroketak. Jakobo deunak eta... Eta galdera, kroketak, krokretak, kokretak. Kroketak, mesedez, Kroketak. Kokretak. Bai, Ez, amamak esaten gorrega. Ama. Bai, bai, ni prestatu zaten. Ama, egi barkanen zaio. Baina nipe, Noski. konkreta batzuk, iguala. Dago bitartean. Dagoen da hartien. Bai. Unaixa bat, bigarren eroglifikoa, denpora. Lege berria ez dute, Onartu. ez? Utu, Ukatu. Utu bada erantzunan zati, arautu. oso ondo. Ojo! Oso ondo. Irakurtzen azten gara, arautu, oso ondo. Onak zarete eroglifikotan, Tuerkin pixka bat ospatzeko? Ez ez. Baina, un puntu, animo. Ez. Venga, utzi. Galder eta Aitor. Onak zarete eroglifikotan, Bai. Azerezetan diate gau, pasa egiten egon zariela ikasten apunteak hartuta. Egiptologia. Bai. Guzti hori. Lan hori guztia eginda. Nabari Galder gaila, Aitor. Vale. Ea, lo falta ez dugu nabaritzen orain. Lehenengo eroglifikoa denpora. Karta joko ezaguna da, Lehenko esan. bale, bazi erditik. Teletabi... Bale, izen bat dauko. Jarraitu. Txakurre, burue... Ze izen. Ra, Rabadara entzunen zati, izenak behar ditugu, izen propioak. Txakurren burua. Karta jokoa da ra, Musa, poker... pokerra. Telebistako teletu horren izena, po. Eroglifikoetan agertzen da, po. Oker, txakurra, betizuko oker txakurra eta ra. Pokerra. Bai. Bai, erra bukararekin karta jokoak ja zerrena denitzake baina. Beste bat, hau bai. Bigarna bai. Hau bai, Hau bai. Hau bai, bigarrena denpora. Oso barregarriak izan dira, bai? Zer da hori, mentos? Zer da hori, hori dire... gometxak. Gometxak, Bai? gometxak. Esk... Me kenduta Eskmetxak. Bale? Esketxak. Esketxak. Oso ondo. Tekla, ikusten dugu, go metxak. Eta ikusten dugu, go, ez dugula behar, silabaka daukagulako. Metxak, kenduta, etxak. Esketxak. Oso ondo. Rasa pixka bat behar genuen horren granaje, baina badago zerbait, Ondo, bikote, berroita gar puntu. Ondo. Maitan eta iziar, zain be bai, eroglifikoek asmatzeko. Ondo, zegoen gustukuek? Bai, zaila di, baina usaz ez. Bueno, ondo. A ber, ba. Erronkak maite ditugu. Bai, eroglifikoek bai. Bueno, oski. Lehenengoa denpora. Gertu aldago. Abudak. Bai? Abu Dhabi. Bai. Oso ondo. Sí. Abu Dhabi. Ikusten ditugu? Abu Dhabi. Oso ondo. Errazegia maitane aukeran. Ez, ondo. Horrela, eta baina, bai. Ba, horrela, eroglio oso ondo. Bigarrena denpora. Flotagailua ezin da. Dora. Venga, hor dauz. Ondoratu. Bai. Noski. Ondo. Nota ikusten dugu? Ondo eta horra doa. Tu hori. Ondora, tu. Oso ondo. Ezkara, ondoratu, bikote, oso ondo, un puntu. Vale. Entzun diozari, baita, ni luzeko eskuaren tegia garrari ere, ojo!
Xabatek. Ondo, ondo! Unai eta Xabat. Komo ina lortuz gero, tuerkin azizut esango baina, zertxo bait. Bueno. Venga, ikusiko. zer. Bota irabaziz gero, sakua. Tokitan dago. Bueno, animo, baina. Hasiko gara komo inatik, ados? Zuen eskua. Gure txakurraren ezaugarri nagusia da. Bagozu txakurrik? Ez da bat ere. Vale. Ze hiritan daude etxe horratz gehien. New Yorken, Shenzhenen, Hong Kongen edo Dubain. Duain. New Yorken, Shenzhen. New York. Ba, Hong Kongen daude. Ahí ba, Hong Kong. Bai? Zeta, bokalik ez? Unai eta Xabat, entzun. Parau! Vale. Txalo. Ozea bestia haue. Nola du izena kantuan aipatzen den elefanteak. Nelly, Robinson, Deborah, Brian. Nelly. Nelly the elephant. Ba, oso na. Bai, The Toy Dolls taldea. Onzu, no? Bene, bokala? A. Eta aurrera. Ze moda diseinatzaile dago Getari markaren atzean. Arri Odriozola, Oiane Pardo, Amaia Albes edo Iraia Oiartzabal. Arri Odriozola. Errebotea. Oiane Pardo. Bigarren errebotea. Amaia Alves. Kabitza, Sofi. Opa, Iraia Iraia. da, bai. Eta bokali gabe, Kabatzuk? bai. Entzun hau ere, Unai Xabat. Zapizuri honekin jolasten gera, orain arte batera, gero bestera. Zapizuria horrela, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Behar dotau nire bizitzerako. Atxirri marra eta atxirri giton hau da, ba. Bai. Nork egin du Zapizuria bestiaren bertsio hau? Adimentxuk, J. Martinak, Malakiasek edo Fanek. Txirri marra, esan zu? Mercedes? Bai, bikote? Malakiesek. Malakias. Oso The one and ondo. only, oso ona. Baina non bizi nahi? Bai, da. Te, ze bokal? I. Hau behar dut, nire lagun ninak izapintzat. Hortxe da, guazu. Bai. Malakias jarri Oso ondo. spotin edo. Vale? Gure txakurraren ezaugarri nagusia da. Unai Xabat? Edo azken errondara bestela, Bai. Bai, guazen ba? Italiako ze hiritan dago Vittorio Emanuele bigarrena galeria? Milanon, Florentzian, Turinen edo Genovan. Zederra. Bai, Florentzian. errebotea. Milanen. Milano, Oso ondo. bai horixe. Askatuko gu? Bokala? Bokala, horren hori da. Bokala. Gure txakurraren ezaugarri nagusia da. Txikia izanagatik ere, zaunka... Ki ezin hobea, zaunkari. Zer ez. Zaunkari. Zaunkari, gero ikusi Bai, dugu. bai, Komoinik ez. Komodinik ez bai, aukera barri bat bai. Galderraitor zebek erantzuten hasi, bigarren eskoa zegoena izango da. Eta, medikuei entzuna. Hori dio. Ze osagai ez darama saltxa holandarrak. Burina, piperbeltza, zuringua, limoi, zukua. Bakizu? Bai. Kosineru zagalako? Limoizukoa. Nik ez dakit. Hori badara ma bai. Hiperbeltza. Hori ere bai. Hala ba. Unai Xabat? Zuringoa. Antxon zer? Zuzen, egiten da gorringoarekin. Eta Ai da. beste osagai hauekin, bai. Ondo? Bokala? Noiz ekarriko estazu taper bat? Egia da. Berak atzopi edo... Eta benetan niotxuti etxekuei, berak asopa bat gardozten, zer gehiago pastelape bai onak, Eta ere, ona da, pastelak Ondo. erositakoak oso onak, baina... Galderraitor, pastela neuk ingotzut. Entzun! Poesia uraturik, irratuen kanta, loskura guztietatik Holtzaten, gaur? Adimentxu! Holtzaten gaur adimentxu. Zer kantatzen, izarren hautsa, baneran, egur bilak, Salvador Neriozean. Zer da ize, abestia izturetan nire, ja. Habanera? Ez.
Izarren. Galdera garriz. Maitan eixiar? Esan egin du gainera? Salvadorren eriotzean. Salvador. Apa, Xavier! Zer egin du, adimen artifiziala. Ala, esatzeki horrek. Ordez. Bogala. Barkatu, Galderraitor, urrengo rondan galdetuko duguna, argiak piztu eta gero, astigmatismoa baduzu begiko ze zati duzu kaltetua. Kornea, irisa, begininia, nerbio optikoa. Polita begia, Gertuei. Ja, aukeran. Kornea. Kornea. Osondo. Bogala? Bai? U. U. Lankideak. Edo U, zer nahi? Galderraitor, entzun. Vale, nor da? Bruce Springsteen. Nor emozionatu da gaiz, Galderraitor. Aitor, ja. Bas! Gure adineko bat. Bai, ez da. Bokala? Zue gazteagoak, bote. Bai. Askatu edo urroko ronda? Azken errondan sartu? Medikuei entzuna? Azken erronda? Bai. Ba, azken erronda. Uruguaiz gain, Ameriketako ze herrialdetan du jatorria tangoak? Paraguai, Argentina, Mexiko, Panama? Argentina. Oso ondo. Bai. Ur hotzeko. Beste bogal bat, ikote? O. Eta askatu beharko genuke? Astiro. Ur hotzeko utxa ez. Utxa ez. Ur hotzeko... Ur hotzeko. Ikusten data. Oh. Zirkulazioarentzat dutxa. Dutxa. Oh. Ez da komodinik. Urrotz baldeka da bat. Bai, beretan. Omoinik ez eta, maitan eixiar, zuen aukera? Bai, anoa. Joten ba? Lagun minen artean, hemen txebi ditugularik. Hauetako ze filmetan ez dugu ikusi Al Pacino. Aita jauna, Scarface, Pulp Fiction edo Donnie Brasco. Berari buruzko dokumental bat ikusi duten aurrekoen. Bai, memoria gere atera ditu. Ba... Ze tipo hau, Bronxen eta... Brooklynen, New Yorken. Infantzia gogorra, bai. Bai, maitan iziar. Scarface. Scarface? Bera data! Erregotea? Aita jauna. Aita jauna? Bera data! Pulp Fiction. Bai, Ondo. Pulp-Fiction dana zauz, bai, Al Pacino ez. Ondo. Bokala? Venga, ba. Entzun mikote. Eta galdera dio, zenbatetan entzun dugu, sarri, hitza. 16, 18, 20, 22. 20. Bai, Ez? kontatzeko lana izan dute, edo denbora, unai egitese batek. Ikote? 22. 22. Amazortzi. Matematika irakasleak Amazortzi. asmatu, noski. Oso ondo. Bokala? U. Zupentsa sarria bela ikusten, biluze. Ni naiz. Ze fantasia. Maitan eixiar, aurrera. Zein taldetako txirrindularia da Unai Iribar, Gipuzkoarra. Ken Pharma, Euskaltel Euskadi, Movistar Team edo Astana Kazakhstan Team. Euskaltel. Erregotea. Kirol zientziak, Ken Pharma. Ondo ze bat. Ken Pharma, sondo. Bokala? I.
Aurrera ingo dugu noski, Maitane eta Ixiar, Erne. And I think to myself, I'll never wait. Oh. Ze instrumentu jotzen zen bereziki ona Louis Armstrong. Trompeta. Bai. Txirrindulari fina noski hau ere. Bokala? Igual bai. Lagun minen artean, zer? Aurrera, azken errondara. Bueno, ya ba. Ze hazi dira argazkikoak, sesamoa, lioa, txia edo mitxoleta. Mitxoleta? Mitxoleta? Ez da hori hazia den. Lioa. Itzen lioa, iruten. Galdera Aitor. Txia. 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 Bai, mutilak. Mente. Clara, txia. Bokala? Falta da. Bai. Bai. Ez lagundu. Ja, Dira bueno. zute lagunduten. Sufri ezatela. Lagun minen artean, bikote, komoina lortzeko, behar bezala askatu behar dago noski. Hauxe azken aukera. Venga, platereko azken olibak lortzen ditu begirada. Olibakek ele badauka lortzenek be, bai. Bai, ba. Au. Alegia, sortzen ditu Ez dago begirada komoinik. desafiatzaileak. Adi, markagailuak gaur, sare barik danak. 360 puntu. Ermo Oiartzunen, Igorre artea 360, Tolosatan 290. Zein da zuzena? Venga, usart, ez dauko modinik. Bai. Alpertuta gonzarete, borain ez dauko modinik. Unai xabat, zebek erantzuten hasi. Unai, noiz ezkonduko zara? Ez nahiz ezkonduko. Osondo? Hau, neureles. Ez dakigu, ez dakik esan. Aurten ez. Unai xabat, gutxienez 3 aldiz Oh. ezkondu dira. Frank Sinatra, Julio Iglesias, Leonardo DiCaprio, Martin Scorsese, Elizabeth Taylor, Kim Kardashian, Nicolas Cage, Marilyn Monroe, Shakira, Tom Cruise, Jennifer Lopez. Julio Iglesias. Ba, fama du, alakoa, A baina ber, tiki-tiki milioika. Bi Baina aldiz. ezkondu, bi aldiz ezkondu da. hau. Bai. Elizabeth Taylor. Zortzi aldiz ezkondu zen, 7 gizon ezberdinekin, batekin bitan. Richard Bartonegaz, mesedez, mitikoa. Maitan Iziar. Leonardo DiCaprio. Ba, hau ez da sekula ezkondu. Beti gazteak. Ba, neskalagun ez da iristen, adinara. Leonardo DiCaprio da, beti gazte, hori da. Galder eta Aitor. Nicolas Cage. 5 aldiz ezkondu da. 20 puntu bakarrik, jarraitu beharko zenukete? Frank Sinatra. Oker bakarra dau. dago, ez? Oker bakarra dau. Aurrera inezkero bukara arte, Bai ez Zer dira 10 puntu galtzeko. bakoitza? Eh? 10 puntu bakoitza? Ez. 150 osorik. Bai, ja. 20 puntu ez da zer, venga, ikasliek aitzik, dale. Planto con un duque, baina bueno. Venga, Frank Sinatra. Frank Sinatra, Claro. 4 aldiz. Planto, ez. Ezin da? Segi. Ezin da? Aurrera inezkero, aurrera. Ah, vale. Venga, erreza data. Marilyn Monroe. Birutan. La galdera. Tom Cruise. Cinto Gerti di Matteo eta Arthur Miller. Martin Scorsese. 5 aldiz. Marti txiki. Jennifer Lopez. Beta aurrek ukendu da, venga. Lautan. Let's get loud. Sí. Kim Kardashian. Kim Kardashian. 3 aldiz. Tom Cruise bakarrik. Ondo pentsa? Ba, Shakira. Bate da bestia? Shakira. Shakira. Ez da eskondu inoiz. ez da eskondu. Shakira. Ez eskondu. Tom Ez, Cruise. Tom Cruise zen. Hortxe izan dugu ba. Pentsaten hau kon Mimi ez dakiz zer, zelan zela Tom lehenakue, Cruise. Nicole Ah, ja. Kidman eta hau azkena, Gero- Surinama, zelan da?
zientziologia eta... Heidi Holmes. Heidi Vale. Holmes. Galder Aitor. Datu ezinbesteko hau eta gero, Hori adi da. entzun duzuen datu hau eta gero. Bigarren errondan, urtarrilaren 20ari buruzko baieztapenak dira, ondo pentsatu. Izurden nazioarteko eguna da. David Lynch jaio zen, Donostiako danborrada da. La Oreja de Van Goghen abestiaren izena da. Piscis zeinukoak jaio. 2024an larun bata. Ipar hemisferioan negua da, San Sebastian eguna da. Amerikako Estatu Batuetan presidentea izendatzen da. Liburuaren nazioarteko eguna da. Audrey Hepburn hil zen. Ipar hemisferioan negua da. Amendutik martxora, no? La Oreja de Van Goghen abestia da. Eta nola dio? La madrugada del 20 de enero. Gas del 20 de enero. Unaixo bat. Zer? Donostiako danborrada. Ez du hitz egin polimeikari buruz. Oh, Zuketanik. Galder Aitor? egia. Estatuetateko presidente izendatu. Bai, bai. Maitan Eixiar? San Sebastian eguna. Donostiako eta Azpeitiako zainaria. Bakarra. Munduan. Unaixo bat. Izurden nazioarteko eguna. Irailaren 12an ospatzen da, ospatzen dugu. No, bai. Galder Aitor? David Lynch jaio. Ona David Lynch. 46an. Babita bi. 2024an larun bata. Ala izan zen bai? Bazken zuzena. Ba, Audrey Hepburn hil. Deskartea egingo dugu? Besteekin? Noski! Ondo, oso bikote, ondo! 50 puntu. Seguru zarete. Hirugarren erronda, adi oraindik ez daukagu ezer erabakita. Maitan Eixiar zebek erantzuten hasita. Zoologiaren adarrak dira. Entomologia, hipologia, aragnologia, enologia, organologia, selenologia, malakologia, primatologia, mamalogia, iktiologia, ornitologia. Ornitologia. Hegaztiak azertzen ditu. Unaixo bat. Organologia. Honek musika instrumentuak azertzen ditu ba? Galder Aitor. Entomologia. Intsektuak hemen. Maitan Eixiar. Aragnologia. Aragnidoen azerketa bai. Galder Aitor. Primatologia. Primateak azertzen ditu. Maitan Eixiar. Mamalogia. Ugaztunen azerketan hemen. Galder Aitor. Malakologia. Moluskuak kasu honetan. Maitan Eixiar. Iktiologia. Bai. Arrainak azertzen dituena. Galder eta Aitor. Hipologia. Ez daude barkatzeko goik, Beste 150 puntu! Ba, behar zituzten puntu horiek, Maitanak eta Eixiarrek. Markailuak 360, Unai eta Sabat, 660 Galder eta Aitor, Maitan eta Eixiar, 280. Hauek kale egitea bergen honen eta Maitan Eixiar ez dute barkatu, Ez. Begiragaren bat eskini nahi diezue, edo... Ez Ez nahiago dugu ez begiratu, bestela. Lastima, lehenbizikoa Bueno. metxera. Bueno. Orain arteko lanak ondo egin nahi, esan, Ez? Bueno, ez... Zer sentsazio izan duzu zuek? Piskat urduri azeran igual? Ba, nervio, kriston Bai, nervio. bai. Baina, bueno. Gauza asko dira, ez da... Bueno, ez berdin bertotik, bai, ez zeun gauza hartu etorri, ikusi. Bai, Merezi izan du alegia. Asko eskertzen du, Maitan Eixiar, rau pasu, Bai, gote, eskerrik asko. Sokatiran aurrez aurre izango dira berriz ere, Unai eta Xabat. Meritu propio apartekorik egin gabe egia esan. Bueno, Ez. sailkapen fasean amaiera aldera, Hor zehose bai bino, gero... bereziki fin ere ez, dena dela. Galder Aitor, zuek egurra partitzen, Eta arrokeria bizka bat egin ere, zergatik ez, hainbeste puntu irabazita. Bueno, arrokeriak amaierarako. Ondo, ez da zera txarra zuentzat, Unai eta Xabat hasiko baitira erantzuten. Ados, animo ba!
Hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora, nola du izena samuraien ezpatak? Katana. Katana. Ze vitamina lortzen dugu eguzkitan. Egon da? D. D vitamina. Nork sortu zuen Islam erlijioa? Arabarrek. Mahomak, arabarrek ez, ze instrumentu mota da akordeoia. Zokazkoa. Aizezkoa da. Zein golkori deitzen zaio Cortesen itsasoa? Paso. Kaliforniakoari, abenduko zein egun da egu berria? 24. 25 motel, Kataluniako ze herritan dago Kontxako barandaren zati bat? Tarragonan. Sitxesen, zenbat ostotako irustek ematen dute ustez, zorte ona? 4. Lau. Animo. Ze bi herrialde zeharkatzen ditu Yukon ibaiak? Txina? Ez, Kanada eta Estatu Batuak. Ze koloretakoak dira hartz panda handien belarriak? Beltzak. Beltzak, bai. Zein jainkosaren omenez eraiki zen Partenoia? Afrodita. Atenea, nola deitzen dira meteoritoek sortutako zuloak? Kraterrak. Kraterrak. Zein animalia mota da Timon, Leoi erregea pelikulan? Surikata. Surikata, bikai. Zenbat arrautza dira, 3 dozena terdi? 39. 52 dira, Euskal Herriko ze lurraldetan dago Otxandio? Bizkaia. Bizkaian. Ze egun dator abuztuaren bataren aurretik? Uztailaren 31. 31, bai. Nola deitzen zen Victor Hugoren eleberri famatuko Konkorduna? Paso. Quasimodo. Ze herrialdetan dago Kyoto? Tokio. Japonian dago. Zenbat Goya sari irabazi zituen loreak pelikulak? 5. Bi! Ai, bi! Kyoto! Kyoto! Ai! Bai, Protokoloak denbora. kale egin digu, nolabait. Bai, Kyoto ditu, aipatuta bai, za, bai. Ala ere izango gara, hain ekologistak birziklatu egingo ditugula. Beira ze ondo. Hurrengo programarako. 0 Una kilometro. itxaron Galder eta Aitor, miluzen lekua ondo hartuta. Eta bitik... Bi final, jokatzera? Hori da. Ez da seinale txarra, Ez. Gero ea egiaztapenekin eta asmatzen ote dugun. Bueno, beharko bagenitu, akaso zuzenen 11koa, urrezko galderak, eta etxera eraman 11.000 eta 200 euro! Nola dakinoa aldez? Publikoak ere horrela egingo du. Lehioako publikoa, hau bazuek, eskerrik asko gertzatik. Eta etxeko... gurekin bat egiteko prestatzen, Prest, behar luketeia, unea iritsi da. Ja. Galderra Aitor oso garrantzitsua da. Gizarte baten, heziketa. Geuze garrantzitsuenetako bat. Bai. Bueno, zalantza barik, benetan, Bai. Argeko. Zuen esku dagoena. Etorkizuneko ikasliek zegoen eskutan dauz. Hori da. Galderra Eta Aitor. gurasoak, eta gurasoak. Epa, egunekotan, Gu 20. baleados. Zena badoz. Ez, irakatsi behar datzoie. Entzun batxillerguen zabiltzie. Ni bai. Nire Autor bai. BHB. Galdera Gaztetxoak. Bueno, hala ere, bideratzen, eta azterketan kontu eta izaten da batzutan azterketan alde ez, bueno, neurtu behar da jakintzari zeozelan esango dugu. Aitor Galder, notekin egingo dugu jolas, eta hau gauze barri bata, Antxon eskerrak, maipetik, esate hostez gauze asko, bai, tarteka interesgarriak be bai. asmatzen dugu, Tarteka interesgarriak be bai. Bueno, kontu da, tope 14an Bai, jarrita bataz dago. bestekoa orain, 14, unibertsitatera sartu horreko nota hori. Batxillergo eta selektibidade arteko. Orain entzun dezakezu, atera dut 12ko bat. Hori da. Zuk esan zen, nola da posible? Nola gu 10etik ibili ginelako? Hori. Bale, adi ganok etxien. Aurten, Galderra Aitor. Polita da, Aurten, Euskal Herriko Unibertsitatean sartzeko gutxieneko nota altuenak izan dituzten 10 graduen artean daude. Nota altuena, behar zen, gradu hauetarako, bai edo ez, denpora. Matematika, bai edo ez. Bai. Odontologia. Medikuntza. Bai, ez. Fisika. Física, ez da inor, física. Bioteknologia.
Adimen artifiziala. Bai. Zuzenbidea. Kriminologia. Dana gure da lehen. Fisioterapia. Kimika. Farmazia. Egiaztatu egingo dugu. Bi akats. Amaikatik. Fisika eta farmazia, nire nuke mut. Mugitu bakarra, Fisika. Fisika eta farmazia. Ei. Bai. Lau akats. Fisika eta farmazia daude. Eta bi akats dauz. Adimen artifiziala. Barria dalako igual. Igual, bai. Eta ona, bai izan. Kriminologia. Ana. Venga. Eta Adimen artifiziala. Ez. Odontologia. Lau akats. segun dugu, Bai. Eta kriminologia. bi akats dauz. Adimen artifiziala. Fisio. Pues... Kimika ez dugu lehen mugitu. Vale. Farmazia, bai. Azken segundoak. Pentsakor, galderraitor, gertuko gaia. Gure lana da, bai, baina... Igual kimika izan. Galderraitor, urrezko galdera. Aurten, Euskal Herriko Unibertsitatean, plaza gehien eskaini dituzten biak dira. Denbora. Medikuntza. Ekuntzatzeko. Vale. Eta zuzenbide edo matematika. Azken segundoak, Zuzenbidea, venga. Tipiko. Ze moduz, galderraitor? Gure lana da, eta erratzen bagara... Gurasona ere bai, Bai. Matematika baiezko eremuan, bai? Horten kasik, 12 nota behar izan baitute. Asko eskatzen dorain, Aitor oso garrantzitsua baina algoritmok eta honek kontu danak, gure sasoien ez horren beste. Ezin dut esan, ez baietxez ez etx. Ez bai dinot, oso matematika oso ezinbesteku gaur egun. Medikuntza. Bai, Hizkuntzaren arabera, 12,3 edo 12,6 eskatu dute. Nota behar da, fizika. Zalantza horiekin baiezkoan geratu da. 12,2 nota eskatu dute, bai. Bioteknologia, baiezko eremuan. Kasik, 12,5 nota behar baita, bai. Zuzenbidea ezezko eremuan utzi dugu, galderraitor, bai? Bai. Bitu, gure sasoien honako asko behar zan. Bai. Beste sasoi bet, Euskal Herrian. Ez ezko eremuan zuzenbidea. Lan asko, Lan asko. Ez da gutxi ere behar, 10-11 arteko nota behar baita, baina ez da gehien eskatzen dutenetako bat. Kimika, nahiko argi jarri duzu ez ezkoan. Zuzena da. Aurten, 10,6 behar izan dute ikaslek. Asko dala be, bai, Bai. Ez ezko eremuan adimen artifiziala. Frantzeko. Kontu berria, EH ja ikasi daitekena, gutxieneko nota 10,25koa izan da. Igual serien eragina da, baina kriminologia oso interesgarriaren itxura dauka honek. Serietan bai. Serietan bai. Gero, Gero seguru Egunerokoan. ezetz. Gero seguru ezetz. Kriminologia ez ezko eremuan. Hau bazuek. 10,5tik gorako nota behar da. Odontologia. Ondo kobratzeko asko ikasi behar da. Hori ba. 12,6. Horixe nota. Farmazia.
Lagun, farmaziako lagunak beti... Beti ondo. Beti ondo. Guardiakoak. Guardiakoak. Hori da. Bai esko eremuan, Galder Aitor. Bai? Oietxe ziren bakatxak farmazian 10,7tik gorako nota eskatu dute, fisioterapian 11,6tik gorako ez dira. Oso ondo, 950 euro, Galder eta Aitor. Oso ondo. Esan dugu gainera honek eskuzabaldatu zela ikasleentzat dirua biltzera. Urrezko galdera, 1000 euro jokoan. Aurten Euskal Herriko Unibertsitatean plaza gehien eskaini dituzten biak dira. Medikuntza aukeratu duzue, usaimena dau edo badakizue, Galder Aitor? Medikoa behar direla eta... Jakin ezakigu. Medikuak behar direla eta unibertsitateak ere esku bat bota beharko du, gizarteko beharrizanen aurrean, usaimena ona izan da? 168 plaza ditu ikasketak euskaraz, eta 200 gazteleraz, guztira 368 plaza. 250 euro, Galder eta Aitor. Aldatu nahi zuien 1000 euro gaitxik? Bai da ez? Ikaslek diote, Bestela hemen agurtuko dugu, programa. Bai, aldatuko? 1000 euro gaitxik, bai? Horretarako zuzen bidea, zuzena izan beharko litzateke. Ni matematika gazteko zelantxa. Ai, Galder Aitor. Ba, aldatu, Ez. Ezin da, Ez da aldatzen. Aldatu lehuk dirue, 250 milera. Hori bai, aldaketa hori egingo dugu? Hori bai. Hori bai, venga. Borretarako erantzun zuzena zuzenbidea izan beharko litzateke. Medikuntza bada, zuzenbidea bada, 1000 euro jokoan urrezko galderan, Galder Aitor. Bai? Fede Fiskat, Zegoman, Galder Aitor, 1000 euro, zuenak, kasunetan, ikasleenak, behondo izuela, zoragarri! Zuek, hortxe bertan horretan zuek ikasi asko nota barik. Ikasi asko, minutze, zegoen zain.